Bueno, egunon ba, beste egun baten. Gaurre, besta ibilbide txoateikeko asmogin etorri gea. Eta ikusten dezuenez, gaurre gare Lizarrustiko parketxeko aparkalekun. Eta, bueno, gaurre inbardon bidea izango da ibilbide zirkularra. Oso motza, oso erresa, umekin eiteko. Eta, bueno, normalen jendek egiten duen bezala hortik Lareo aldea juten da, guk egingo deuna izango da, eskubitik abituko gea, eta ibilbide zirkular bat egingo deu, eta gero hortik bueltan etorriko gea. Hemen ikusten dituzu hemen Lizarrustiko sarrera hontan dare ibilbide desberdinek markauta. Guk egingo deuna bira hau izango da. SL, Sendero Lokal, Gipuzkoa 2004. GI 2004, aiekoko bira bezala ezautzen dena, bale? 3,2 kilometro dozke, oso txikia da, ordu beten egiten da. Eta, bueno, hemen ikusten da zer izango da, hemen txegare. Hemen ingo deuna da, eskubia hartuko deu. Putxerria eta juteko eta erabiltzen duen ibilbidea, hemen digora etorriko gea. Hoxe pasatuko deu. Hemen momentu baten, hemen badauzea. Begira toki bat, hor gainen badau, balkoi txiki bat bezala ikusteko, orduan horrea etorriko gea. Hemendik aurra zaituko dugu eta eskubia hartu parte aileku aldea aurrea jarraituko dugu. Hemen ikusiko duzu daula agin ikusgarri bat oso politia hola. Baina, bueno, gero zaituko dugu aurrea buelta emango dugu eta atako gea Lareoa dijon bideo ontaxe. Vale? Eta gero buelta eman eta hemen dixe etorriko da, bale? Behize leku berdina. Eta, bueno, hauxe izango da gaur rengo deun bueltatxo, bale? Hortixe, zeitun gora betxikoa. Venga, guantxazta. Bueno, hemen txegare sarreran, hasierako puntu ontantxe. Hortik Lareoa juten da, bai? Baina gu gaur rengo deuna izango da, esan duen bezala. Hemendik abituko beha, goitik buelta bat egingo deu, eta hortik buelta egingo beha. Momentu baten hor, balkoi txiki baten ikustea atako beha, eta goiz, ero hortik buelta entorko da, bale? Bueno, gaur esan, aurreko baten buelta bat egin nola txerrindun da, konturatu nintzen, haize jotzen nionen kamaranek, eta beste guztik, mikrofona daukien lekutan nola sare txiki bat eukitzen du, eta haize jotzenen nola txistu, abistu hotx ezatsegin bat hola. Eta orduan ia ezin nahitu. Interneten da badare, hola pegatinatxo batzuk esponja batekin da bezala, orduan hoxe jarri diot, gaur kristo naizea hau. Orduan hauxe izango da, esponja hau jarri dioten lehenengo eune, eta, bueno, hotxak entzen dioneo, vale? Bueno, orduan esan da betela, Parkin emitxe dau, aterpetxea, hortik Lareoa jungo da, baina gu gaur hortik etorringo da. Ingo duna izango da, hemengo bideo ontatixe, hartu, hemen jartzen duen bezala, Errenaga mezketa aileku aldea, horre aldea jungo gea, baina gero desbidera bingo da, bale? Hortik ez, hemendik, bale? Venga, hala. Tipitapa. Hemen udan da, belarra gindatana, hau erditxik dauten da. Eta zailagoa dauten da pasatzeko, baina, bueno, bain, nahiko ondo dago. Vale, orduan, beti bezala, hemen isi aurra zeituko du, vale? Venga. Azto txikik hemen, gaso ikia dator. Nire ez da pierna, Torparen askoa. Antxa igorri. Dago horrea, venga.
menditxe gatoz, bide kontra hontan, hogetozek. Han putxarri, ez dugu putxarri. Bueno, hemen kurba hartu ja barruan hartzen diau. Aprobetxatu marka hauek. Naizta ez dituken guke sendero lokal. Berdearek, gorriaz. Ja, bueno, hemen koinzidik ikin di, vale? Hortixe gora ingo diau. Beti bezala traka utziko izuet. Nahi honentzako. Traka hartzeko, vale? Esan gaur ringon ibilbidea izango dela jenti barata kultura elkartek eguarritan daiten dik edo iken din esan dezan olentzeron ibilbidea edo neguko ibilbide mitologikoa aralarren eta gaur ringo dean bideo izango dek izangoen, haitzen badienik vale, orduan boix disfrutau, beste askotan bezala hementxe zeu egin zailtasun magarra hemen hasierako 150 metro hau dituk vale, bueno, hau beti bezala lasai hartu eta plasai be, asuntoa ondo pasatea, baina bai Hemengo arraketa arroka hotxek, hortik ezkarrea, noiz eskubia eta gora, eta hortxe ja pasatzen dira, vale? Orduan, venga, bai egingo itun, vale? Venga. Bueno, ez dakit ikusten dan, han berien mendie, puntakoa, oixe, zutaneko alo bezala kea botaz, lainotio jatan nahien. Politxe. Bueno, gorko aldapai gehi intxonak, edo behina pikatzen duna hemengo hoxe da. Txarra egatzen da, busti daunen da jende asko pasatzen da nentzatio. Bustintxu eda leku eta bueno, oso errizitako jartzen. Eta bueno, jendean normal bat etortzen bat ez da golako aparteko jendetaik, así que, bueno, lasai bilirik ez. Vale. Eta guain, bueno, hemen sartzen gara, imeño gehiotan inden bueltatxo. Hemen sartzen zatenen, irikiko zazuet, ez da leku baten emo zinetek bezala. Zatinen, bueno, leku iriki bada, argitxue edo, hor sartzen zatenen, nahiz da baina oztokin da ez daun, besta leku bat ematen da, horrek. Besta ingulune bat izango horiz bezala. Guandio, behaldiko guandio pila dugu, ikusten zuen. Eta leku ez zeagan hau. Hemen gehiotan ikusitzu eta, baina tortzen ezen aldi erore, guztua hori jentzat. Ikusten zuen, guandioa, goroldioa. Dana josita dau. Likenak eta mentxe sartuko gara. Bestaleko bat, balitz bezala ematen nahi. Egununak ematen, pago handio. Lasai, Soleko beharra, Pagari, lasai. Hemen herritarten un persona eskuta bizke eta entera horrez hor darenik.
Leku erra, nahi asko guztuen zat. Guztuen ez tramok markauta. Txurie, gorri eta berdea. Ondo zaintzen ituak. Eta bueno, zuaitzei ez zaio kalte egiten, pixkate goruldio pixkate raskatu indu edo zertu indu, kendu indu, eta pintura bat, eta pintura hori ez du kalte egiten. Eta jendei ondo etortzen zaio orientatzeko. Bale, hemen aurrexio jungo gea bide gurutzeatea arte, bale? Venga, disfruta hone etortzen zaten. Bueno, eta puntu hontan txenaula, usten ez duazte lekuk, hemen wikilokek jartzen dit, hortxe txontxortxikia daukeula. Malkorbizkarra hotxentzen zaiona. Gaurko bueltan oso motza dan, horre esi jotzen zaioko da. Hemen dixekio, mendik jotzen dan. Eta oso urrutita. Gu hortik jumarga berez, baina zehoko hemen gora xeotan. Vale? Maten do senda txikiak da daula. Nixe jarretxuko du, berta ematen gaituk, no? Zaiten dut. Bizkarra. Asmatzen duen bidea, zati, karo, askotan izaten da mendik ematen da, hortixe, tiki, mendixe gora. Hemen, ez zein toketik, A ver, datzen joan gora. Datzat ez da, frakaso. Baina, bueno, dazte pasetan. Bueno, hortzixe, bale? Hortxe ja bide gurutzea dau. Bueno, hementxe gora hartuko da. Gora saiako neziotzen dago berako ekutxiko izuet. Bilo balin da bidea, nundi da, bezala hemen ezkarra eskubi alperrik. Zaitu dibili gara. Venga, horre joko gara. Bueno, hortzixe abitunez, bale? Txontxo ronta jaun edet. Hortzixe zeharkea, arri honen atzetio. Pasau nahi zonea. Hemen emateia, txontxorraldea, bueno, gain eta bintzeta jatzen egia. Zunetza? Gain hortaxe joko beha. Nire bide txurra inda daula matea. Jendea pasauta da, hemen. Orduan, Mateo, nik eindean bidea dala, jende egiten duna. Hemen nik horrea, txontxo horta. Opa, etxe. Baina jo, no? Mestaliz personez hemen di baino, Beti, txontxor ondigon bila, aparte uzten ditun, ez da txontxor batzuk,
hemen zuaitzok pintxoz beteta. Pasatzeko sartzaka hartzen, baina bueno, pasatzen. Xo behun eta lasai. Hola, mintxe bere bagainen. Hala, hoi ba. Esa bolilla. Esa bolilla. Beriain eta ea aite molestatzen dien mikrofonai. Eta hauxe da, aileku. Hortik eskubia etxarri da dana. Mugea da, puntiak erdi hoitzen da. Etxarri, ataun. Eta guk egiten deunen, ailekoa jumar deunen, horreak jumar deunen, egiten deuna da, hemen dietortzen geha, hortxe etortzen bidiontatik, eta honea etorri partez, bidea jarraitzen dauta, hortxe eskubita hartzen dauta. Hemengo zuaizte diontatio gainetik pasatzen geha, hor zuzen jarraitzen duen belartzari horretzik ertaltzen da leku hortain hor, eskubia egiten dugu zuaiz gaino hortatik, eta gero, muñatxoi gainetik pasatzen dugu bizkarroi, hautza atzea zuzen jutegia, eta gero, hartzeko bizkar hortantxe, taka zuzen jutegia, eta azten momentu putxerria desiratzen, eta hartia, ezkerreta hartzen dugu, garrata aldea hartzeko, errenaga hoetu zen da. Garrata kasun egin mandako izena da. Bale, orduan, oain hemendi bueltatzen behingo dugu, behize hemendi segetxiko beha, eta horti behize bideatako beha, bale? Venga ba! Bueno, bueltan etorren ez, da orduan esan da bezala eta orientatzeko hor txontiorra utzi balima deu, atzeneko metrok gainontan egin giteu, honea etorri geha hementxe puntu hontan txe, behize harritartzen sartuko beha, eta hemen egingo deuna izango da, txarrena ez da la kamera nahi ondo preziatzen, hemen dio, honea hartu partez, gainonta atea eta hortik jun. Eta honea etortzeko, hemen dixe, harri handi hontatio, hemen dijetxi, edo besta batzu dugu egin da, harri handi honen kontraino etorri, eta hor gainetik igo eta jun. Edo nahi zuen harri handi hontatik igo, eta gainez gain jun. Eta harri handi hontatik behize, buelta hauko geha, behera, bale? Mendik zehar, ez dauke aparteko arazoi bide, bale? Eutxiko izuet, pixkat, ingurau arte bidea.
bidea hortxe da. Zerbait sartu zat. Pago eskurra. Txotxo horren atzen da, mendikio eta hor gainetik joan. Zaren gu behizen, bidea bueltako. Bidea hortxe da. Bale, ikuste zuenez, bertan dago, bale? Ni lehenau horti desbionez, kasi hemendik garrexago dago. Ni behetik ionez gora, unea etortzen bazate bidean, hemendik, zuzenago, atatzen zate. Bale, horre. Nik hortik ezkerra jarraituko dut, bai? Venga. Hala ba. Horti segetxiga, bale? Ni hango txentxorra hartan egon naiz. Egin deuz zeharrik zehar honen etorri, jarrexen hori da, zati hemen oso harritxue da gora, orduan. Hobena ez hemen bide on bat bideatu hemen, eta hortik gainez jun. Eta bueltatzeko bize bide honta, bale? Nik egin detena goran da, zulo hortan beheran gora hartu, baina kasi hobea da hemen dio honean etorri bidean, eta hemen dikio, bale? Hortik da bidea, eta hemen jarraituko du, bai? Ikusten ez behize, ze paraje pelikulatako ingurune di, Sopolitxek. Zoragarrik. Hemen bidetik desbideo ingo da momentu baten, bale? Lehen aureak utxitan hau bideo baten, baina igual. O bideo baten, baina gehiago igual. Hortxe, bale? Guk egin behar duen bidea hor eskubi hartuko du. Baina momentu baten hor, balkoia ateako beha, eta hor ezkerra hartuko du, bale? Bale, guk hortik zeitu behar du, baina momentu baten behi hemen ikusten dezuenez, Ailekuko begiratokia. Horre singureko ga, bale? Ailekuko begiratokia. Horre segungo ga, bai? Venga. Ailekuko begiratokia. Oantxetako ga. Haizea hundie daut, ez dakit nola ezer entzungoa, baina bueno. Aileku. Aprobetxaten ez, eti bestela dana ostoz eta honen hemen zahestar ikusten. Gaur ikusitzea, esik egoixe da Aileku. Mentxondorra. Behatik dako bide, eskuinetik. Hementxe, bizarrozi zabaltzen da.
gure gaurko bideen bista politia ikusten den lekutako bada. Ikusten duzu, Lizarrusti. Hemen jende asko bekien duna da gainez gainiten do tramoa. Tentxorro hori dana pasado. Jakin txatzuela eta urruna eko asmokin hau. Hemen beste ibizide bat hau. Bidez eskubitik murko negatik. Eskubik aldetik. Badao bide bat kaxetan jokuteko. Eta SL bat bezala markauta badao, hemen digarik. Bideo hien dateatzen da kaxetaino. Eta kaxetatik bernuago baltzatik bernoa atea, hau zulo hartan, eta behite gainez gain, txaiko retorrez artez, hortik moztu eta askoan artezik behitzik bueltek. Hoi ingo eta unen baten, bale? Ingo izan, jakutsu duzat. Hala, baina, bueno, gorko behite oain bidea bueltako ba, bale? Beka ba, hala, batzen. Bueno, eta hortxe begiratokioi hortxe utzita, behize bidezka eta bidegurutza bueltako gara, horrik usten duzen horta. Eta hor, behize ezkarra hartuko du. Ben, kusi deunezkeo, ben behize, hasierako bidea bueltako gara. Mentxe. Handik etorria, eta hemen aurrera ingo, bale? Ego. Hala. Egingo dugu, mendik, hortzixe garretxiko dugu, bale? Venga. Bueno, ba, hortxe utzi dugu bidegurutzea, mendik aurra seituko dugu, bale? Men lehen aurre egin dagare bidea, baina gaur hartuko dugu. Oin arte hartu ez zeun zentzu baten bidegurutza. Bale, beti hartu izan dugu, aldeko aldea, zeti Puitxerria, o Errenagaldea, o Igarratzaldea june egin duen, da hor bidegurutze hartan txe, beti eskubi hartu izan du. Gaur kontan, ezkerra hartuko du. Zeti gaur egin edun bueltea da, buelta txiki bat, lasai, familien eiteko mukoa, zeti ikusten duzu, zire goldapatxoak enduta, gero aurrea gore badau bestatxo bat, baina ba, ez hola esan gure txue. Eta bitarten, hemen ikusten duzu lekuo, buah, zoragarri dira. Hala hardik. Jendetxoa da, bil hemen nire atzetik. Bai, oso leku atsegin eta buelta atsegin da. Zuaitzetan markauta dago, orduan galtzeko aukera egiz dago. Eta bideare asko inda dago ikusten dezuen. Baina hemen gaur besta leku bate hartuko da, bale? Puitxerria, Enerioa eta Errenaga june bazue, hortik seitu behar duzu. Hoi da, bidea. Bale? Txurigorrik hortik aurrea eman gozetxuzte. Ikusten dezue. Txuri eta berdea, ekiz batekin dago, gurutze batekin dago hortik ez dala, baina txuri gorri hortik dala. Bale, eta aldiz, txuri eta gorri gurutze batekin dago hortik ez dala, baina berdea hortik dala. Orduan guk, hortik hartuko dugu, bale? Mendik gatoz, eta bide gurutze honetan, hautz hartuko dugu, bale? Venga ba. Bueno ba, horre egungo ba, bale? Mendik etorria, hemen bide gurutzen, horre hartuko dugu, bale? Hortik badiko ze batzu, baina Puitxerria aldea diko zeari, Hortik Puitxerria eta Enerioa Errenaga. Gu bide gurutzen da, Lizarrustia markatzen do, buelta inez jungo behalago horren atzetio behize, bale? Hemen dio, hemen dixi hartuko da, bale? Bide gurutzen hemen utzita. Ni nire bideen propaganda txu betitzen, hortxe Hernaniko batzuk bidea txut, eta, bueno, propaganda. Nik kanal hontan ez dute, ez dago diru egita ezer jarrita itxeko. Pertsonak ondo pasazaten ekin ikuta godenak. Ikusten dezue, ze leku
Oain arte indeunan berdine, dana goroldioz o guandioz beteta. Ibilbide xamurra da, oso xamurra. Lasai, Hemen esan ba, neguko ibilbide mitologiko egiten dela, Aralarko ibilbide mitologiko deitzen dio, jataunen, Gentilbaratza kultura elkartek antolauta. Bueno, Gentilbaratzak eta Gipuzkoako parketxe sareko korrespana, bin akordio baten. Eta, bueno, sarrera lortzeko izaten da, kristo bat. Zati oso pase gutxi izaten dira, zati, bueno, bideo hontan ezin dituzu 1000 persona sartu. Eta, ba, bueno, 3 pase daten dira, 150 pertsonako bakoitza, baina hitako bat atango eskolumentzako gordeta dotea. Eta beste biek, ba, zeitun, agortzen dira, bueno, agortu bete bint. Ikusten duz, zeleko atxegin, bueltatxo bat etxeko familiekin, unbegin. Hasiera baldapatxe gue pasautak ere ja, ba, ez dauke. Zer espezialik. Zeltasunik, zer ikusten ez da. Zer politia da, Zer politia. Mira goinen, zer zuaiz klase dara. Gainok ez dut zeitun, zuaiz klase dien horik. Eta hemen gaurko puntu ikusgarritako bat, Agine. Agin puska da honor. Ikusten duzu, Latza, Latza agine. Oen gaztuako gaurtio. Bidetik jundetik eta. Eta bueno, esan da bezala, nik esaten nintzen bezala bideo zetako iten ditun. Ba bueno, helburu bat baino gehiago. Bat, inguru nago ezautzea, beti irutu izan zat, nahi guztau zaten, edo ni disfrutatzea ituten lekuok, elkarbanatu inbarrozketela, jendek ezautu inbarrozkela, ez dakit. Eskuzabaltasun altruista bat da, no, ez dakit zeit, bien egokinago esplikatzeko, baina pena mateit, jendek ez ezautzea lekuok. Hain politia dira ez dela, ostra, eske, jendek disfruta inbarrako, Besta bat, batzutan kamera denbora askotan grabatu zendet, edo grabatzen ustet. Ze badau jende asko, bueno, bere kondizio fisiko batik etola, ba, ezin dola ebili. Matemateko bestek esan di, oso politia nik igual belauneko minez ezin domendin ibili. Zesati, jartzen nian martxan, eta ordu terdi goten hauk, ire kamaraen bideai behi da. Hori da, besta arrazoi bat. Eta besta arrazoi bat baitare, ba, bueno, euskera. Euskera dauken altxorri gaundina, historia horretik gordetzen duen gutxinetako bada. Eta, bueno, ba, hoxe. Hoiek pixer nahaztu ezkeo, ba, hoxe datatzen dena. Vale, bueno, nahiko roi eman dizut. Soroza harreko agine, nau, oantxe jungo horra, hortxe dauna, vale? Hemen txe biden gatozela,
Katatzen zate honexe, gero hortik jarraituko dugu. Baina, hemen dio, sartuko gara, bale? Venga, ba. Hortxe, bide gurutze utzi dugu, hemen dixe gatoz. Hemen bidea ematen dodala, baina ez da hoi, bale? Hemen dixe, markauta, hok ikusten dituzue. Hemen dixe pasauko gara. Bidezka ikusten dugu, ha? Hor gainen besta badau. Baina, hemen ez daunen hau xera. Mira, ze bolite. Atore, Zorozarreko agine. Eta ikusten duzu hortik etorri gala, hortik etorri gala. Bidea oso motxa da, hortu nien barreko bilbidea oso motxa. Hau, oso bolite. Esan kontuz ibili barra daula aginekin, zati tosiko die, Azala, osto goidana, tosikoa da, orduan ez okurritu hau asastea. Pelikulako leku baten. Hemen Paul Urquijo etorri barra dago, hau ikuste. Hemen grabatzea. Hala, behize bueltako hortik aurra, bale? Venga. Bueno, hortxe agine utzi deula. Mendi bueltan behiz etorri gala. Hortik jarretiko du, bale? Horko arrastotate bize txuri berdek, Hortik etorri gala. Ikusi de boi, eta hemen dixe, bagoaz behiz aurra, bale? Bide lasai, Galbide itekoa, zati ikusten duzu, Zuri eta berrea nola dan, hemen zuaitzetan da. Garbi antzematea, ondo markauta dara. Hemen antzazpenak bat baino gehiago egiten dira. Osa, antzazki txiki bezala egiten dira hemen leku desberdinetan. Oso politikak. Hemen ikusten duzue, ezkerre hartuko dugu hemen, bai? Markauta dugu baina. Hortio. Bai? Hemen hortik seitzu partez ezkerre hartuko dugu, bai? Venga, uikiloken marka bingoet, eta soilik esan nahi dena da hortik ez seitzeko, mendixek seitzeko bidea. Leku eda, zoragarri, Leku eda, zoragarri. Eta bidea ikusten duzu, galbide itekoa. Galbide iteko lekua. Hemen ezkerrea, baina bueno, hemen ezkerrea. Zan nahi dena da hortik pasateko. Hortik gora ezkuteko, ezik eta hemen dia. Ikustezu, markauta nola da. Hemen txea dago igual baina izan aldapa pitin bat, baina bitxi. Txuri berde. Lokatz pitin bat hemen.
alfombra bezala. Mentxe lasai hartu bala. Lokatzak eta garen lekutan da. Hankea seguro gota. Eta segi hau da. Mentxe, hemendik eta ez, bidea, hemendik. Ikustezu lekue zoragarri. Bidean zenbaten dala markauta ez da baitzakik. Ez da baitzakik. Berdea eta zuria, bai? Estresa eta daun jendea eta honen etorri barko litzake. Zati hemen ez dago estresik. Hemen dago lasaitasuna, natura. Haize pixkat. Zeleku, Beti, txuri eta berdea, orientatzeko, bale? Zati, hor barrun bailara gehiago ikentzon. Baina pixet zabalagoa da, orduan. Eta ez desorienta, bale? Beti bidezka eta txuri marra txurik eta berde jarraitu, bale? Hoi ikema dezu, ez da horazoik. Nik usten dezu bidea badaula, baina, bueno, egun ematen ez da, elurre daula, edo tortzen mazate, baina bidezka ez da gainondo ikusiko. Baina zuaitzetako arrestok ikusiko. Txurie eta berdea. Txorifesteare. Hemen daula saitu da hemen. Elurre indonen da karoa nola estalion elurrek dana. Hor zulo madau, sima zulo ato da eta tapatu egiten da. Ez ere itzeko. Hemen boixe, bidei jarraitu. Eta listo.
fiatan enez, hori bide gurutze egitola ez da markata baina. Ikusten ez, orientatzeko arazoi ez. Hoizien jahen otea. Eta ikusiko duzu hemendik no atako gehan. Zer puntutan da noa. Mena, lapai eta ez dago, apenas. Hasierako aldapa ikenduta, gero ja, ez dezu euko aldapa ikola ez. Zateko muko aldapa egintzen. Zoneke pareta badaula horre indaz, Zarbez landutako pareta bat, Bueno, behira hozen, eta ikusiko zen. Horrat inguru nahi. Bueno, bateria gaztau zaio, baina, bueno, aldautak itxo, vale? Bueno, hortxe pareta zuzen bat otezan, baina ez da ezer, vale? Bueltatuko gabeitze gure bidea, sana bezala, Berdea eta zuri jarretxeko itxo. Ikuspetxe urrugo ja, andarez, orduan. Kaldu, bidea jarraitza. Tipikapa. Eta baina hemen aldape dauko du, baina kontra. Oiti bide dauko du. Baina, bueno, lasai. Hemen ja sakanunen gare eta izek ez du hemen jotzen. Aitzen dan goien. Han goiko zoitek. Ikusten tope moitzen dela, hemen ez da nota horreiten aizeik. Hemen gare, babesen lasai. Ezkerre hartzeko, bueno. Hemen pixa busti dago zuenen daba, kontu pixatekin ibili. Eta hoi bai, betitako duen botakin da etorri. Ez etorri, etxeko zapatiak ino kaleko deportiba normalakin. Endiko bota batzukin, tako dauzkiena. Bota berdine balimazko zuen amarrutzen, tako itzongo di eta hoi gertatzen da, tako kasta hoiten dira, eta zapatiak aldatu imarri. Ez pentsan mendiko bota zuzora da betiago dila. Tako gastatzen juten dira, kotxen kubierta bezala. Eta bat arteka berritu imarri. Ez dut, ez dara konsumismo bultzau nahi, baina... Etxate lehenengo gizango, tako ipeko zapatilla bota batu gartu eta kiston ipurdi gartzen denak, hartaz, hemen kontuz pixatekin, bale? Presaipe, lasai, ikusten duzu, galbidei ez daula, ez da gainea, txuri berdea garraituta, aila guztate. Baina, kontuz jetxi. Hanka seguro jarri.
zeharka botaz, o herristaleko ikusten zuen lekun ez jarri. Vale, mendizi jarraituko du bera atarte, vale? Venga, ba. Eta hemen txegatoz, ez eginez, goiti bera, Xamurra, Bakarrik boixe, Negun da, udazkenen da, lokatze gualditan da, kontutan izan, oinetako ginda behintzat. Erristaleko jondeik helau, urtaz, ba. Kontuz, bale? Bueno, xertzen zu dune itzetea, zeiza, Eta bidea, bermentxe elkartzen dira, Lareoa dihon bidea dau. Hor da parketxeko parkina, Zaruzti gaineko parkaleko dut, hemen dira da, Lareoa juten den betiko bidea, hortxe da. Puntu ontan txe, elkartzen dira, bidea. Einek ez zuen norantzaten, obesten, nahi zuen bezala inik, zen nik norantzaten egin ez baino. Ikusten bezuen ez. Lareoa dijoan bidea. Hortik jarraituko dugu Lareoa, bale? Venga ba. Hortixek, bale? Hortik Lareoa, hortik da bidea. Gugu inden da. Vale. Eta hemen txe, ba... Beitze... Ba... Parkina gueltan. Eta, bueno... Ba, gaurko bidea hau zexan, hau zezan. Ez da beste munduko bidea motza da gaina, kusi ez da. Tramo asko grabatzen junek, orduan... Bueno... Ez da ikera garri luzea. Bueno, gaurko hau da, hola, familiekin daiteko. Bueno, hoxe, jendea da, eta... Jendekin, ba... Igual batzu bezki hartzen du grabatzen ibiltzea orduan, ba, moztu itzen da. Ba, hoxe. Zuten egin da. Gaurko bidea hoxe, motz-motza. Eta hemen dira parkina, kilometro bat barru parkina jatu. Bueno, bai, hemen jendeko hile biltzea orduan. Bai, itzetiko ere lasaitasun gutxi. Eta goixi izan da ba, gaurko nire bilaldia. Gusto bali mazazue, ba... Okei, emai duzue, ala, parteka oiten dila uste dut. Okei, obeatzai laiku ematen bai duzue, gehiago partekatzen dira, orduan. Jende gehiago ikusiko da. Ez nik diru iraztiko delako, eta ez dago diru irazteko jarrita. Ez nuke halko gaina, Ez dauke kalidade egindako bideok, eta ez die... Eta ez dago volumenik ez dara, orduan. Eta, bueno, jendek ezautzeko eta balio balima dio, ba... Manipozik, Vale, venga. Hoxe, ja buelta guatala, parkina, bai? Ja mototxak, jende asko guztien zeo baitaren motozalek eta piloa dibiltzen eta txerrendularik piloa, Lizarrustiko bideo honetan. Asko gehiten du, la buelta lao edo ditzen diona. Hemen di pasau bat ondio, sakana pasau, altxasun zegama alde hartu, zegama barruti hotza urtetik eta behize goierren buelta. Buelta lao, ez dakit. Zain unida torren izan, baina, bueno. Eta bestatu behitzetan hemendik Lizarra aldea jun. Lizarragako tunela jo, handi gandia pasau, Lizarra edo estella gun, handio bakerano alde hartu, Urbasaio, handik olaztia jugun, ba.
Bago hemengo buelta txikiontan txe. Lehena behon gehan balkoia hortxe dagoran. Horra horrexago. Zuek kokon zaitizten? Hortxe gainen. Hortxe sebili geha, geho pixa barroa goin deu. Ben inguru izan. Eta hola ziutziko dugu gorkoa. Askoa bize paren deula. Askoa gomendie. Eta Lizarrusti hortxe du. Bale, besan da zela, guztua bali mazazue, laik edo. Ez da honetan banatzen mazo, bueno, gehi egun arten banatuko da. Guztoko bazo erintzet, eta nik izaizuten hiru balore hori go. Zabaldune behituzue, lekun ezautza, leku politien ezautza eta banaketea. Ezautza mazo baten bat bere kondizio fisiko batik ezin dona etorri, ikusi dezala bideoa. Eta hirugarra, euskera daun kanal bat dala, bat gehiago asko ez dara asko iruditzen zan ez nahi baina. Eta nire zelako kolgatu gemen bakarrik. Etorriko bagine bat zaipa. Bi hiru laun ikazitzekin gaina asko zaubeto, baina bueno. Zagi ba, Euskaldun olotxatiko zergean da jendei zezko esaten du eta pena emataite, baina bueno. Zeingo jo. Hala, bantxe ikusten daia parkinea, mentxe moztuko jendea dator da, bale? Venga, ondo izan zaiteztela eta ondo pasau unok. Porra di baina. Hala, jo.